Mila esker, zorregatik, haitzen da ondo? Bai, erki ba. Lehenbizi, mila esker, lehenbizkata zareari gomitapena luzatzagatik, eta Patxi Plaza horari bereziki, oso poza eta hori handia darentzako hemen egotiak gaur, lehenbiziko aldiz, igartza jauregi honetan. Egia esan, izenburu hautatu genunean, aurrekin izenburua nanofotonika zan, eta karo, horrelako izenburukin pixkat jendea izutzen da, ez? Orduan, erabaki genuen aldatzea pixkat, eta pixkat titulo pixkat simpleago argia txikia egiten denean. Eta gaur bitzaldian, saiatuko naiz azaltzen, zertan datza nanofotonika, berez, baino, hori ulertzeko, nanofotonika zertan datza, esplikatu beharko dizuet, baita argia bera zer den, eta gero argiaren erronka argia txikia egiteko, zertan datzan ere, nola egiten dugu pausoi argi arruntatik edo fotonika edo optika arruntatik nanofotonikara, eta gero nanofotonika irekitz ze aplikazioak bultzatu ditugu eta esplotatu ditugu, ez? Hori da hitzaldia. Pixka lusatuko naiz agian hasieran hemen ez aspertu, baina eske oso importantea da ulertzea zertan datza erronka, ez? Bestela nanofotonika egitea simple izango litzateke eta ez da simple. Eta konbentzitu behar dizuet ez dela simple eta nola egiten dugun, ez? Lehenbiziko gauza, optika eta argia inguraturik gaudela, ziurtatzea da, ez? Eta konturatzea. Gaur egun interneten egiten dugun dana, informazio guztia nola bidaltzen dugu dana, zuntz optiko, fibra optikon bidez bidaltzen dugu, pulso optikon bidez, ez? Eta informazio hori osoa globalki, argian bidez bidaltzen da, horrelako pulsokin, hau da fibra optiko bat, eta hemen fotoi honek informazio eramaten du. Hori sinistuko nazue, gero ikusiko zuen hobeto hau. Baina orduan zer da argia? Eta oain dela 2 mende, ego gehiago, oain dela 2 mende, galdera bera egiten zieten bere burui jakintxuek, eta zer da argia? Ikusten zuten argi ispi bat iristen zala prisma baten kontra, eta gero ateratzen zala 6 koloretan. Eta ez zekiten argia partikulez osaturik zegoen, edo uin bat, zerezko uin bat, edo, eta ezer gehiago jakin gabe, igual zuetako asko fizikaria eta ingenierok izango zeate, eta zuentzako triviala izango da. Baina jende arruntentzako, argia zer den, ez da erraxa asmatzia, ez? Objektu batzuk ez dakitzunean beraien objektu horren izaera, naturaleza zer den, esperimentuak egiten hasten zera, eta argiaekin gauza beriten dugu. Eman dezagun objektu bat daukagula, partikulas osaturik. Kasu honetan bolatxuak, ez? Lehenbiziko esperimentua proposatuko dizuet. Objektu horiek, partikula horiek, zirrikitu baten zehar pasaraziko dugu, ez? Bolatxoai. Orduan, hori egiten badugu, ikusiko dugu, zirrikituen beste aldian, partikulek oso marra garbila usten dutela. Olako bezala, ez? Osea, partikula edo pasatzen da zirrikitutik, edo ez da pasatzen. Ez dago beste aukerarik, orduan marra oso garbia usten du. Horrek esango luke, guk bidalitako objektuak partikulas osaturik dagoela. Garbi. Oain, partikulas osaturik dagoen objektu bat, uin bat botatzen badugu zirrikitu berberain kontra, horrelako zehosera aurkituko genuke. Zehoser bidaltzen dugu, ez dakigu zer den, baina zirrikitutin zehar pasatzean, zirrikitua, oztopone, foko berri bihurtzen da, uinen sortoki berri bihurtzen da, eta pantaila bertan marra oso garbi utzi beharrean, olako marra difuminatua utziko lukela. Horrekin jakingo genuke, bidalitako izaera uinkorra dela, uin bezala dela. Hori ja, esperimentu horrekin. Edozein uinekin edo edozein objektukin. Orduan zer gertatzen da uinekin? Uinekin oso gauza importantea gertatzen da, eta hori ulertu behar dezute hitzaldiaren ondorengoa ulertzeko, ez? Uin bat bidaltzen dugunean oztopo baten kontra, izkina, zirrikitu, eskuak, edozein uina egiten duna da sakabanatzea. Desparramatzen da, sakabanatzen da, tolestatu egiten du. Eta horri fisikariok deitzen diogu difrakzioa.
Eta difrakzioa esan nahi du, uhin bat tolestatu egiten dula, eskapo egiten dula, sakabanatzen dula. Eta hori uhin guztiak egiten dute. Soinuko uhinak adibidez, soinuko uhinak dia presioko uhinak, ez? Horregatik aitzen dugu. Uhina delako, gu posible dugu aitzea, hemendik bidalitako soinu bat, izkina tolestatu egiten du, eta hemendik posible dugu aitzea norbaitek hemendik oiukatzen. Soinua uhin bat delako tolestatu egiten delako, biraketa egiten dulako. Bestela ez genuke aituko. Egingo soinuko uhina, uhin bat izan beharrean partikules osaturik balego, uhina bidaliko luke bere soinuaren partikulak zuzenian, marratxo batean eta zu hemen eotekotan ezenuke aituko ezer beste aldetikan. Uhina delako, zu posible dezu soinua entzutea izkinaren beste partian. Uhinean soinuaren uhina biraketa egiten dulako. Hori da difrakzioa eta uhin guztiek egiten dute. Hori importantia da. Zer gertatzen da, bi zirrikitu jartzen bai juzu. Gauza bera, partikules osaturik baldin badago objektuak, bi marratxo utziko ditu. Gehitu, erraz, simple. Zer gertatzen da, uhin bat bidaltzen baitu, uhin bat bi zirrikituen kontra. Bi zirrikituek berriz, foko berri bihurtzen dira, eta foko berriek interferentzia, bata besteakin elkarrek egiten dute, eta interferentziazko marrak deitzen ditugunak sortzen gaituzte hola, ez? Ikusten duzu ez dala difuminatua baizik eta iluna argia, hori interferentziazko marrak esatitugu, ez? Orduan, nortasuna edo izaera uhinkorra sortzen ditu oso ezaugarri bereziak, eta hori bakarrik uhinekin gertatzen da. Orduan oain, zein behar dugu argiaekin, jateko argia partikulez edo uhinez osaturik dagoen. Zirrikituen kontra botatzia. Eta hori da, Thomas Jaunek, oain dela 2 mende, egin zuna oso ospetsua da, jakintxonek, esperimentu hori egin zulako argiaekin. Garai hartan jendeak zekien zer zen argia, zertaz osaturik zeon. Eta jakintxonek botazun argia zirrikitu baten kontra, zeharkatuz, eta bi zirrikituen kontra. Eta hau lortuzun. Oso marra fuminatua, eta importanteago, bi zirrikituen kontra botatzeko, aurkituzun argiak osatzen zitula olako interferentziak. Olako interferentziak ikustean beste aldian, berehala jakintzuten argiaren izaera uhinkorra zala. Argia uhina zala. Oain, galderaren beste partea dago, uhin bat, baina uhina zerezko uhina. Zer mugitzen da, zer trasladatzen da. Eta horretarako, pixka bat geroxeago, Maxwellek bateratuzun elektromagnetismoa eta aurre ikusizun argia eremu elektrikoak eta magnetikoak zala mugitzen. Hola, bata besteari erikatzen, denborarekiko, orduan transmititzen dana, da bakarrik fizikan deitzen dugu eremu elektriko bat. Hori da, transmititzen dana. Soinuan presioko amplitudea trasladatzen da, mugitzen da. Argian, eremu elektriko eta magnetikoak. Eta hau da, oinuak bezala. Argia hobeto ulertzeko, beste magnitude bat definitu behar dugu. Uhin guztiekin bezala, bi gailurren arteko distantzia fisikoek deitzen diogu uhin luzera. Hau da, hondartzan bi olatuen arteko distantzia. Hoi izango litzateken etzako uhin luzera. Bi olatu oso segituan, uhin luzera motza. Olatu espaziatuak, uhin luzera luzia. Eta orduan, uhin luzeraren arabera, eremu elektromagnetiko hauek nola aldatzen dute oso azkar edo oso mantso, horrek ematen digu koloriak. Uhin elektromagnetikoak mota askotakoak daude. Badaukagu uhin luzera handikoak, kilometro eta metro askotakok, irrati uhinak. Irrati uhinak, oso kaltegabekoak, komunikatzeko erabiltzen ditugunak, batzutan kilometrotako uhin luzerak. Gauza bera dia, eremu elektromagnetikoak mugitzen. Baino, hain luzera handia daukatenez, irrati egiteko erabiltzen dira. Beste muturrian, oso uhin luzera txikia, uhin elektromagnetikoak X izpiak dira, erradiografiak egiteko erabiltzen dienak.
Oso posible dute bereiztea materia eta oso materia oso tamainu txikian erabiltzea. Eta erdian, nanometrotan, uhin ikuskorrak, uhin bisibleak erortzen dira. Eta uhin luzeraren zenbakien arabera, edo luzera arabera, 700 nanometro edo 400 nanometro bain ikusi dugu zer den nanometro bat, gorrilla edo urdina daukagu. Ordu zenbat segituan juten dien uhinak, daukagu kolore bat edo besteak. Gure begiek bakarrik uhin ikuskorrak hauek bereizten dituzte, gure konuak eta bastoiak, ez? Osa, irrati uhinak eta X-izpiak ezin ditugu ikusi. Gure rezeptoreak ez dabiltzaula, ez? Zer da nanometro bat? Segurazki jakingo zuen, baina igual ez? Da milimetro baten milionesima bat, milioi aldiz txikiago. 10 atomo jarraian jartzen baditugu, hori izango litzake gutxi gora bera nanometro bat. Uhin ikuskor gorri baten uhin luzera dia 700, horietako 700 nanometro. Nahiko txikia, baino, bueno, jabakigu poliki zer den argia, uhin elektromagnetikoak, koloreak, uhin luzeraren arabera, dijoaztela, baino guk arazo berbera daukagu, optikan, ja argia uhin bat dala konturatzen, guk guain izango dugu uhin guztiek daukaten arazoa, esplikatu dizuet. Uhinak biraketak eta sakabanatzen diela. Orduan, argia, oztopo baten kontra jotzean, sakabanatuko da. Ezin dugu harrapatu argia. Hola, zuzenki, gu saiatzen gea gure eskuekin, gure eskuak beste oztopo bat da. Gure nano eskuekin saiatzen bagea argia harrapatzen ezin dugu. Argia uhin bat dalako eskapatzen zaigu. Hori, orduan, argia harrapatzeko hori da erronka teknologiko. Zer antzuna eman diogu erronka teknologiko horri historian zehar, lehenbiziko betaurreko lentiak. Betaurretako lentiak saiatu dira, aspaldianik, argia menperatzen nolabait, lokalizatzen, harrapatzen, hobeto ikusteko. Baino, limite hoi, difrakzio limite hoi, kasu honetan ordo. Lentiak laguntzen du pixkat harrapatzeko, baino argiaren izaera uhinkorra ezin du albidetzen difrakzio muga edo uhin luzera baino distantzia txikiakotan fokalizatzea argia. Ezin dugu lente arrunt batekin uhin luzera baino distantzia txikiagon argia lokalizatu. Orduan, fotonika eta optikaren erronka da argia eramateko oso distantzia txikitara. Ezin dugu, lente batekin saiatzen gea, baino badago izaeraren muga bat. Guk deitzen diogu horri difrakzio muga. Hori da naturalki ezin dugu gainditu difrakzio uhin luzera muga hori. Horregatik oso objektu txikia, tamainu txikiko objektu bat ezin dugu bereiztu argiakin. Argiakin bakarrik mikra bateko objektu bat ikus dezakegu, zelula bat baino txikiago ezin dugu. Orduan, garapen teknologikoan, hau da bigarren partia, itzadean bigarren partia, hori da optikaren erronka, oain joan gaitezen, optikara orokorretatik nanofotonikara, nanooptikara, nola? Bueno, aipatu dizuet, lehenbiziko saiakera lente zan, baino lente ezin du argia lokalizatu. Oaindikan difrakzio muga horren kontra burukatzen du eta ezin du gainditu. Urrengo pausua izan da, azken hamarkadetan, bueno, eta ikusten dezuen mikroskopio tipikoa, potentena, zelulak posible du ikustea, baino beti difrakzio muga horrekin. Zelula baino mikrometro baino txikiagoa ezin dezu ikusi, mikroskopia optika arruntakin. Hau optika potentia da, baino optika arrunta. Optika oso ingenieritza optikoa, baino bere mugakin. Urrengo pausua izango zen, lehen aipatu dizuedana, zuntz optikoa, fibra optikoa, ez? Ia, uhin luzera 700 nanometroko distantzian, ez? Hor, ja, ahalbidetuzun nolabait argia txikiago egiten, baino beti difrakzio muga horrekin, ez? Orduan galdera da, nola pasatu, edo nola gainditu erronka teknologiko hori? Optika, argia, menperatzea, eta txikia egitea uhin luzeraren azpitikan.
atomoak, molekulak ikusteko, argi arruntarekin ikus ezin dienak. Hori da nanofotonikaren erronka. Nolabait, analogian izateko, gu saiatzen ari geana da kamelu bat orratz baten zulotikan sartzea. Argiaren uin luzera 700 nanometrokoa da, eta gu nahi dugu txikitzea, txikiago itea 10 nanometrotara. Igual 10 aldiz gutxiago, eta ezin da, oinkorra ez gaitu usten hori egiten. Baina horretarako, eta hau da konponbidea, daukagu nanoteknologia. Eta azken urtean zabaldu dan nanoteknologiaren teknikak, ez? Nanoteknologiak zer da kapaz egiteko? Nanoteknologiak horrelako nanoegiturak, nanopartikulak, metalesko nanopartikulak eraikitzeko kapaza da. Guk adibidez Donostian, beste munduko herri askotan bezala, garatuak, Alemanian, Estatu Batuetan, Txinan, oso tresna eta gailu sofistikatua dauzkate horrelako egiturak egiteko. Egitura hauek, ez daki ondo ikusten dezute, 100 nanometrokoak dira. Hau oso txikiak dira. Hau ikusteko mikroskopio elektroniko bat behar dezu, argiekin ezin dezu ikusi. Hau da irudi elektronikoa. Orduan oso txikiak dira. Eta horrelako metalesko nanopartikulei gu nanoantenak deitzen ditugu. Zergatik? Metalesko nanopartikula hauek, eta oso eite eta forma desberdinetakoak aurkituko dituzu, nanoizarrak, nanobarak, nanopak, badaukate oso ezaugarri bereziak. Metalesko nanopartikula hauek nanoantelak bezala lan egiten dute, eta posible dute harrapatzea argi hori, sakabanatzen den argi hori, posible dute harrapatzea eta lokalizatzea bere ingurunean. Gaitasun hori azaltzen dute horrelako nanopartikulek. Horregatik deitzen diegu nanoantenak. Argia, sakabanatzen den argia, kapazadielako harrapatzeko nanoeskalan. Hau da adibide bat, zuk mikroskopio baten ikusten badezu horrelako puntu distiratsuak eta mikroskopio elektronikoekin zoom bat, pixka eta handitzen badezu horrelako puntu bat, horrelako nanoantenak ikusiko dituzu. Adibidez hau, horrelako puntu bat, horrelako metalesko nanopartikula bat da, urrezkoa kasu honetan. Eta urrezko nanopartikula hau, nanoantena bezala, harrapatzen du argia, kasu honetan gorrizko koloria, eta lokalizatzen du hemen. Eta gero, denbora pixka pasata, botatzen du argia berriz. Nolabait, nanopartikula hauek dira argiaren kontenedoriak bezalak. Femtosegundu, segundu gutxi batzuk, mantentzen dute argia, nanoeskalan, eta berehala aske uzten dute. Hau da, nire taldean egindako simulazio bat, hau da beste nanoantena bat, hau da nanometro batzukok, eta argia etortzen da hemendikan, eta ikusten dezuen nola argia harrapatzen da muturretan. Argia hau, nanometro batzutan da nanooptika, nanofotonika. Nanopartikula horri esker, lortu dugu sakabanatzen den argia hau, horrela dala, harrapatzean nanoeskalan, hau nanolinterna bat bezala lan egingo du. Bestela, nanopartikula hau eta hau eraiki gabe ezin dugu harrapatu. Gure aurgile izango zen, hau nanometro batzuk izango balira, argiaren uina izango zen horrela bezala. Eta horrelako uin luzera batekin ezin dugu bereiztu molekulak edo atomok edo nanoeskalara iritsi. Baina nanopartikula honi esker posible dugu hemen sakabanatzen den argia hau ona erakartzea eta lokalizatzea. Hori da nanooptikaren erronka eta sekretua, horretan datza. Baina urteak hartu zituen horrelako gauzak erakitzea. Orduan, nanooptikan eman da pixka bat, elektronikan eman den garapen antzeko bat, elektronikan hasizian kapazitore hola handilekin, txikiago egiten eta azkenean mikroprozesatzailetan erabiltzen dira mikroprozesadore eta mikrokapazitore. Optikan gauza bera da, nolabait. Lentekin hasita eta zuntz optikokin jarraituz, iritsi gea nanopartikuletara argia lokalizatzen dutena nanoeskalan lehenago egin ezin zana. Hau da beste adibide bat, beste nanoantena baten adibide bat, argia botatzen dugu, eta
metalesko nanoantena egitura eta horko elektroiek harrapatzen dute, komplikatua da, baina sinistu behar nazute, harrapatzen dutela argia nanoeskalan. Bale? Orduan, oain arte badakigu zer den argia, nola argia sakabanatzen da, eta nola nanoteknologiari buruz eta irakitzen nanopartikula berezi batzuk nola lortu dugun argi hori harrapatzea. Eta orduan, nanooptikaren arloa eta eremua irekitzen, ez? Eta guain, igual importantena, hau dana oso konzeptuala da, eta non gaude, nola eramaten gaituzu? Aplikazioetara, porque guain, badaukagu argi berezia, lokalizatuta, estremuan, muturrean, nanoeskalan, inoiz lortu ezin zitekena, eta hemendik aurrera, nanoeskalako argi horrekin hau dana egin dezakegu. Mikroskopiatik nanoskopiara pasatzea. Horrek esan nahi du, posible degula bereiztea materialek eta zelulak eta atomoak asko distantzia txikiagotan. Espektroskopia, hau erakutsiko ditzue zer den, medikuntzan, metamaterialak, informazion teknologikak. Orduan ere asmoa da, igual minutu batzuk pasatzea bakoitzean, zuek ideia bat izateko nanooptikakin argia nanoeskalara eraman da zer egin dezakegun, eta horrekin pixkat ideia hartzen dezue teknologia hauen ausken aurrera plasuak, ez? Berriz, horrelako nanoantenak erabiliko ditugu, adibidez, mikroskopian, ez? Imaginatu ja horrelako nanoantena erabili degula eta argia hemen lokalizatu degula. Guain, erabildezagun argi superlokalizatu hau. Jarriko dugu nanoantena, guain, hola jarri beharrean, horrela jarriko dut, makila bat bezala, nanolinterna bat bezala, baina oin ez da sakabanatzen den linterna bat. Oso linterna berezi nanofokalizatua da. Foku hau, ni botatzen dut argia, hau da argia sakabanatuta, ez? Iristen da laserreko argia sakabanatzen da. Hau da argia hau, erraldoia. Baina iristen da gure nanoantenara, guain horrela jarri behan, horrela jarri dugu, eta ikusten dezute, metalesko nanoantena honek lokalizatzen du argia mutur horretan. Badaukagu nolabain nanolinterna bat. Segundu batzun zehar hola badaukagu nanolinternita. Zein dezakegu guain? Hartu punta hori, bidali argia, gure lagina edo materia edo ezaugarriak jakin nahi ditugu material baten gainien jarri eta ekoiztu, eskaneatu, eta orduan argia lokalizatutik bidaltzen da informazioa, hemen, berriz bidaltzen du argia honen detektorera, eta orduan detektore batean hartzen dugu materialen ezaugarri guztiak optikoak, berritzerak utziko dizuet, eta ezaugarri hau guztiek guain nanoeskalan bereiztuta daude. Optikakin, oain argiarekin posible dugu ikustea materialen ezaugarriak, baino ez mikroeskalan edo eskala hundietan baizik eta nanometrotan. Hau da nanoskopia. Pasatu dugu mikroskopia mugatutik nanoskopiara, mugarik gabeko nanoskopia batera. Eta honek zabaltzen du inolako izugarrizko posibilitateak, ez? Materialek karakterizatzeko eta bar. Eta honek egiten dute nanogune, Donostiako nanozientzian zentruan. Eta munduko honenetariko bada, talde hau, Rainer Hillenbrandek burua da, eta bera da munduan dagoen mikroskopista honenetariko bat, argia lokalizatzen. Alemaniarra da beraz, baina Euskal Herrira etorri zen, oin dela 10 urte, eta kriston taldea garatu du hor nanogunen Donostian mundu mailan. Posible dute esatia, porque ez nahi, bera da, eta oso ona da, eta erreferentzia munduan, ez? Horrelako nanoskopia egiten. Karo, enpresek, eta kalitatezko kate, zarean, enpresek nahi dute horrelako txipak adibidez karakterizatzeko, jakiteko txipak ondo diseinatuta dagoela ez, lehenago argiakin ezin zan egin, oain posible da egitea argiakin zuzenean, kalte gabe. Oso importantea, teknologikoki oso importantea da. Espektroskopia, zer den hori? Espektroskopia, pentsatzen ari nintzenian, ona etorri zitzaidan, burura. Gu materia zer den edo, zerta zeina
nahi degunean, zer pentsatzen dugu, ni pentsatzen dugu askotan C6ko hori telesaiotan, eta nola egiten dute haiek, ez? Harrapatzen dute gaiztoak utzitako muestra bat, lagina bat, egiten dute ez dakize, garbitzen dute pixka bat, eta sartzen dute gailu baten, botoia ere ematen diote, eta orduan ateratzen dute, ez duzu ikusi askotan horrelako pikuak eta sartu dute, behitu, sartu dugu gure muestra espektrografoan, bota dugu argila, hartu dugu emaitza, eta behitu, hau espektrua atera zaigu, eta espektro honek identifikatzen du ez dakitze muestra dela. Eta muestra hori bakarrik hor zegoen, gure gaiztua erruduna da. Hori badakitez, porque bakarrik piku hau dagokio ez dakize, karbono, oxigeno ez dakize, eta bakarrik ez dakize munduko partian dago, ez? Zer dira piku hauek? Piku hauek dian espektro astarna vibrazionalak. Honek esan nahi du, muestra bakoitza, material bakoitza, bere astarna propio daukala, bere astarna digitala, ez? Nolabait. Zertaz egina daude materia? Materiak atomos eta osaturik daude eta atomos molekulak sortzen dituzte. Molekula bakoitzak bere vibratzeko era propioa dauka. Molekula honen vibrazioak modu baten daude. Eta beraien energia hauek dira. Posizio eta hau da energia. Frekuentzia eta energia, eta hau da intensitatea. Orduan zuk, molekula edo materia hau, hemen piku bat baldin badauka, eta hemen beste piku bat baldin badauka, badakizu zer molekula den, porque hau, piku hau eta piku hau, dira molekula partikular horren vibrazioak. Eta molekula bakoitza, vibrazio diferentiak dauka. Azter dezagun momentu batean, molekulak, adibidez ura, sinplena. Ura da, oxigeno eta hidrogeno. Oxigeno, ni oxigeno banaiz, eta hidrogeno, ura badauka, vibratzeko 3 modu. Bata, hola. Bestea, hola. Eta bestea, hola. Orduan, horrek emango liguke, hemen, 3 piko, 3 posizio zehatzetan. Orduan, zu jakingo zenuke, hau ura da. 3 vibrazioko moduak, vibrazio astarna vibrazionalak, hemen eta hemen daudelako. Eta hori posible da egitea edozein materialekin. Bere espektro azaltzea eta analizatzea. Molekula guztiekin ura, baina badaude beste asko komplikatuagok, ez? Kafeina adibidez, behitu ja, gauza komplikatzen hasten da, ez? Ja ez da ura bezala, askoz komplikatua. Fulereno, iaia baloizko eitea daukana, DNA, doble helize bikoitza oso bizitzaren sekretua, oso molekula komplexua da, ez? Eta orduan, argia botatzen badezu, molekula hauen kontra, molekulak hasten dira vibratzen, baina vibratzen dira bere astarna propioekin, bere modukin. Orduan juten zauna, eta esate duzu, behitu, hau da PMMA, polimetil polimero bat, plastikoa. Hori da espektruak ateratzea, vibrazionalak. Eta zezein hori egiten dute, materia sartzen dute, ikusten duten telebistan pikuakoi, eta hori dira astarna vibrazionalak. Zein da arazoa? Hori egiteko material kantitate asko behar dezula. Porque seinalea, zerbait izatea edo ez izatea, honen kopuruaren, honen pesoen arabera da. Orduan oso materia gutxi daukazu edo deterioratuta ezin izango duzu horrelako seinalei lortzeik, ez? Orduan, egiten badugu berriz, gure materiaren oso kopuru txikia, iaia molekula bat edo 10 molekula, hemen ez duzu ezer lortuko. Oain, hori lortzeko molekula bakar bat edo iaia kopuru oso txikiaren astarna lortzeko nanofotonika etortzen zaigu, bere konponbidea saiatuko naz jartzen hemen nanoantena bat, argia lokalizatzen hemen, molekula horren ondoan jarriko dugu, eta lortzen dugu astarna molekula baten, bakar batena. Hori inoiz lortu ez dana, ez?
hartuko dugu molekula bat, porfirina. Ez komplikatua da, erabiltzen da asko, gauza askotarako, 4 hola hanka dauzka, bueno, formula osoa da mesotetrakliziru 5 ditetartenobutilfenil porfirin. Baina, kimikariak daude hemen. Ez, zu, bueno, posun jakingo zu, ez? Ni baino be. Bueno, hau lortzeko eta seinale hemengo espektroskopia iteko molekula honena beharko genuke porfirina pilo, gramo asko. Baina, imaginatu, bakarrik molekula bat daukagula, edo 10 molekula, eta ezin duzu ezer lortu. Orduan talde honek, gu kolaboratzen dugun talde honekin Txinan, Hefein, den Shen Chaodong, asmatu zuten oso modu, bueno, bitxia, aztarna ateratzeko molekula bat bakarrena, ez? Utsunezko kamera honetan sartu dute molekula bakar bat, bakite, depositatu dute gainazal onduan, eta hauek egiten dute punta, nanoantenaen punta hemen jarri, eta orduan etortzen dira argiaekin, eta argia, hau oso esperimentu bitxia da, hau dira munduan hau egiten duten honetaiko batzuk, gu kolaboratzen dugu beraiekin, eta sorte handia horregatik, ez? Ikus dezagun nola, babitu. Hartzen dugu molekula, hor kamera, erakutsi dizuedan kamera horretan, horrelako molekula bat daukagu. Temperatura jeisten da, asko, -200 gradutara, Celsius. Hau da, 80 Kelvin, hau da, -200. Oso temperatura hotzean egiten da, molekulan vibrazioak moteltzeko. Eta guain argia bidaltzen dugu. Hasten dira vibrazioak, eta hartzen dugu espektrua, emandako espektrua, eta zer gertatzen da, molekula bakar baten espektrua launa dela. Ez da inolako seinalerik ateratzen. Ez dago materia nahikoa seinale botatzeko. Baina guain hauek jartzen dute nanoantena, nanofotonikaren punta hau, eta orduan argia lokalizatzen da, askoz lokalizatua gau dago, eta pum, hor agertzen da bapatean molekula bakar baten aztarna vibrazionala. Huella digital, molekula bakar batena. Eta guain punta bat dana, lehenago bezala, ekoiztu, posible dugu ekoiztea, barritzea hola eskaneatzea, eta orduan grabatzen dugu seinalea, posible dugu ateratzea, molekula bakar baten irudi optikoa. Lehenbiziko aldiz munduan lortu zen irudi optikoa molekula bakar batena. Lehenago argia sakabaratzen zalako, ezin zan lortu. Oain, nanoteknologiari esker, nanopunta hori esker, posible izan dugu, horrelako molekula baten irudi optikoa atera. Eta gure kalkulaketa eta gure simulazioa, eta gu simulatzen dugu vibrazioak, nanopuntaren erumoak dana, batera datozte, ez? Biek, esperimentua eta aurrekusi teorikoa. Hau izugarria da, hau oain dela 4-5 urte eginda da, lehenbiziko aldiz lortu zen molekula bat ikustean nanofotonika, nanooptikari esker. Gauza gehiago, nola guaz denboraekin? Ondo, beste 5-10 minutu bai, ez? Bai, erki bat. Medikuntza, danok igual izan dugu, ez dakit, zenide batek, ez dakit, medikuntzan oso importante da. Nanopartikula hauek, nanoantena hauek, gauza asko egite dituzte, bata argia harrapatzea, ez? Eta lokalizatzea nanoeskalan. Baina hori egitean, baita lortzen dute, inguruneko zelulak eta materia berotzea. Porque argia lokalizatzen denia, energia asko jartzen ari zea oso puntu txikian. Eta orduan energiaen densitatea igotzen da eta berotzen da. Orduan posiblea da, erabiltzea, nanopartikula, nanoantena hauen ezaugarriak, inguruneko materia berotzeko esan dudan, ez? Eta kasu honetan, adibidez, gu masa tumoral bat baldin badaukagu, zelula onkologikoak, eta lortuko bagenu, horrelako nanoantenak, nanopartikulak, masa tumoral honen ondoan jartzea, eta nanoantena hauek iluminatzean, argitzean, nolabait argia harrapatzea eta aldameneko zelulak berotzea, posible izango genuke zelula horiek akatzea. Eta orduan, posible izango genuke bultzatzea termoterapia, beroari esker akatzea zelula tumoralak, nanoantenaren argia harrapatzaileen bidez. Bai, errepikatzen dut, harrapatzen dugu argia,
argia harrapatu horrek inguruneko materia berotzen du eta akatzen du. Eta inguruneko materia zelula onkologikoak baldin badia, tumorea akatzen dugu. Hori da termoterapia nanopartikulekin. Orduan, Houstonen kolaboratzen dugu beste, hasieran ez dizuete, esan, Donostian gaude, baina egia esan, bueno, munduari begiratzen diogu, ez? Gu kolaboratzen dugu, Houstoneko jendeaekin, Txinako jendeaekin, Harvardeko jendeaekin, sorte handia izan dugu, nolabait nanooptikaren mapan, eta optikaren mapa Donostian, hori nazioarteko mapa horretan jartzeko, eta beste taldek gu kontutan hartzeko, gauzak eskatzeko, eta sare horretan sartu gea, ez? Urtetan zehar. Eta horregatik post gaude, eta pixka maila horretan jarraitu nahi dugu, ez? Kasu honetan, Houstoneko gure kolaboratzaileek diseinatu zuten horrelako nanoantenak, nanopartikulak. Azten dia materialezko oinarri arrun batekin, eta elektrokimikari esker jartzen dute urrezko partikulakola, eta osatzen dute urrezko geruza bat, nanogeruza bat. Ikusten dezutenez, hau 20 nanometrokoa da, oso txikia, guain ikusiko zu eze txikia den. Hau dia gure nanoprobak, nanofrogak, robotak, pasiboak dira, baina lortzen badegu horrelako nanopartikulek gure gorputzen barrun sartu, eta nanopartikula hauek bidaiatzea tumore baino, gero behin tumorean posible dugu iluminatzea argiarekin, infragorria gorputza sartzeko, eta orduan akatzea, beroari esker tumorea. Ikus dezagun zein izango zen konzeptua. Sartzen dugu suero honetan nanopartikulak. Sistema zirkulatoriotikan, nanopartikula hauek oso txikiak dira, oso erraz juten dira zainetan, eta ikusi globulo gorriek nanopartikula hauek baino asko handiak dira. Behitu ze txikia dien nanopartikulak. Orduan oso erraza da gorputz osotikan zabaltzea. Eta nanopartikula horiek bereziki tumorean elkartuko dira. Tumoreen masa oso esponjosoa delako, gibeletan ere bai, baina gero hori espulsatuko da, ez? Pixain bidez, eta hola. Baina tumorean elkartuko dira nanopartikulak oso esponjosoa delako, eta guain etortzen, hau ez da jeringila, hau da zuntz optikoa, ez? Osea, kaltegabea. Eta orduan argia botatzen dugu, fibra honen bidez, orduan nanopartikulek argia harrapatzen dute, nanoeskalan, baina orduan berotzen dute inguruna, eta zelula tumorek akatzen dute eta desagertarazten dute. Eta horrela, sendotzen duzu tumoria. Lehengo hilabetean, Houstoneko katedradunak esan zian hasi diela esperimentu klinikoak pazientekin prostatako kanzerrekin, minbiziaekin. Eta ja 2 pazientekin egin dute frogak, hau hartu du denbora pilo bat, estatu batutako osasun ministeritzak horrelako esperimentuak eta esperimentu klinikoak egiteko baimena emateko, behar ditulako toxizitatearen baliotasuna, ez dakitze, eta 10 urte hartu ditu hori onartzea eta balidatzea. Baina jasi dira, eta esan zian 2 paziente prostatako minbiziaekin, tratatuak izan ziren horrela, eta hurrengo egunian, etxean ja, asteburu romantikoa izan zutela, berain bikotekin. Osea, harrigarria, lehenago horrelako, ez dakit prostatako operazio bat egiteko, imaginatu ze traumatikoa den, ze kaltegarria, hau da argiakin, argia, linterna batekin, infragorria, ez da kimioterapia, ez da erradioterapia oso kaltegarria diena, hau erabat kaltegabekoa da, hau da argia, inokuo, kaltegabea, totala, sartzen zea argiakin, erronka da lokalizatzea nanopartikulak, baina behin lokalizatuta, argitzen duzu nanolinterna batekin, eta listo, asteburu etxean. Osea, hau nik uste eta aurrera paso ondia. Hau ez da panazea, ez du balio edozein kantzerretako, leuzemitarako eta hola, ez. Baina kantzer lokalizatutarako, prostata, bularratako eta hola, igual, bai, ez. Osea, hori esperimentu, eta esan ziaten hori Houstonen Anderson klinikan oso ondo zijoala esperimentua, ez. Osea, ikuste. Tratatzeko eta bai diagnosia egiteko
nanopartikulak elkartzen badia ingurune tumoral baten onduan, gero posible dezu baita argi hori ez bakarrik berotzeko, baizik eta ikusteko erabiltzea, eta orduan ikusten dezu berehala hemen elkartu baldin badia nanopartikulak, horrek esan nahi du hor tumore bat dagoela. Osea, diagnosia egiteko ere bai balio du metodo honek, ez? Hau da, diagnosia eta terapia horrela esaten diotu. Egin dute esperimentu asko, kasu honetan xaguekin adibidez, inokulatu zieten gaixuei xaguei koloneko karzinoma, eta horrelako tratatu zien nanopartikulekin eta gero laserrekin, kaltegabekoa, eta hola tratatutako xaguek sendatu zien, eta oso ondo joan zien, ez? Hau da, esperimentua, kontroleko esperimentua, xaguen tumorearen tamainoa. Esperimentuaren hasieran, 3 talde, 2 kontroleko, hau bilek, hau da, tumorea ez trataturik. Osea, zuk xaguari jartzen diozu tumorea, eta, bueno, hasieran ez dauka iaia tamainurik, baina 10 egunetan, asko azten da, eta azkenian xagua sakrifikatu egin behar da, ez? Gero, tumore berberak, nanopartikularik gabe, baina laserrekin tratatua, eta gauza bera. Osa, laser bakarrik ez du ezer egiten, bestela, baina laser eta nanopartikulekin, nanoantenakin, nanogeruza horiekin erabilitako esperimentutan, tumorea desagertu egin zan erabat, eta ezin zuten ikusi ehuneko ehunean, xaguen ehuneko ehunean. Osa, oso ikuspegi ona dauka metodo honek, ez? Bueno, beste pare bat gauza, metamaterialak, eta oso umei asko gustatzaile. Materia, eta materiaren ezaugarri optikoak zertan datza, normalean materia atomoz osaturik dago, ez? Zuk atomoz jartzen duzu atomoak elkarrekin, eta atomoak elkarrekin jartzean materia osatzen duzu, eta orduan, atomoen distribuzioa materialen barrun ematen dizu ezaugarri optikoak. Hori dira material naturalak, eta koloreak, eta isladapenak, eta hori dana. Hori da, material naturalen kotore. Oain, nanoantena hauek posible gu erabiltzea, eta atomoek bezala, gure nanoantenak, kasu honetan, nanogurutz bat da, ez? Esan dizuet, nanoantena hauek forma eta ite desberdinetakoak dira. Kasu honetan, eta ezaugarri desberdinak azaltzen dituzte, ez? Kasu honetan, nanogurutze, horrela kokatzen ditugu, atomoak izango balira, baina pixkat eskala handiago baten, atomoa nanometro bat baino gutxiago da, hauek dira 50 nanometrokoak, ez? Baina horrela kokatzen, posible dugu osatu irudimentsiotako material ez naturala, artifiziala. Eta horrelako materialei esaten diogu metamaterialak. Materialak, naturalak baino gehiago, artifizialak. Bi izen erabiltzen dira, metamaterialak edo material artifizialak. Naturan ez daudenak. Karo, beraien unitateak ez dira atomoak, dira nanoantena hauek. Mikroskopion ikusita, hauek dira gure atomo artifizialak, gure nanoantenak. Baina honek zer sortzen du? Horrelako material, ondo ikusten da, horrelako nanoantenak kokatzean, sare baten horrela ordenatuik, posible dugu osatzea material berri hauek, material artifizialak, eta material artifizial hauek argia jotzean, ezaugarri bereziak azalduko dute. Beraien artean, posible dute errefrakzio indizea aldatzea. Adibidez, errefrakzio indize normala, hau egingo luke ez, pagina bat barrun. Material artifizial bat izango bazan, alrebes egin duzun. Refrakzio indize negatiboa dirazokuzun. Eta hemen beharko genuke material artifizial hoi. Horrelako bitxikeriak sortzen ditu material artifizialek. Beste gauza bat, invisibilidadea, ikusezintasun geruza. Posible dezu horrelako metamaterial, material artifizial geruza bat osatzea, diseinatzea, eta argia etortzean,
argia gauza bereziak egiten ditu, eta ateratzen da hemen ezer ez balego bezala. Objektuak hor dago, baina guk kubritu dugu gure manto, invisibilidadeko mantuakin, geruzakin, eta orduan geruza hau, bitxi hau, egiten du argia nolabait ebitatu objektua, eta zu hemendikan jarrita ikusten duzu, objektua hor ez balego bezala. Orduan, metamaterialak eta nanofotonikaren interakzioan erabil daitezke objektuak invisibleak egiteko eta argia menperatzeko nanoeskalan. Karo, hau importantena edo interesantea ze izango zen, hau tanke batekin egitea, ez? Karo, industria militarra da honekin erotua, ez? Porque hau objektu bat esan dut, baina karo, hemen abioi edo tanke bat jartzen badezu eta invisibidea egiten badezu, hori jende asko interesatuta dago, onerako edo txarreako. Baina nahi askotan gustatzen zait pentsatzeak tanke bat jarri beharrean, igual, ez dakit, animalien multzo bat jar daitekela hor, ekosistema sendotzeko edo zabaltzeko ez dakit, beste hau zabaltzeko. Azkena, informazio teknologikoak, eta honekin bukatuko dut. Kontatu dizuen leno, eta horrela zenaz, informazio asko gaur egun bidaltzen dugula optikoki, ez? Pulso optikoen bidez. Baina gertatzen dena da, pulso optiko horiek erabiltzen diela informazioa bidaltzeko, baina ez informazioa tratatzeko. A ber, esan nahi duzu, esan nahi du, komplikatu ematen du. Berriz, informazioa bidaltzeko optika erabiltzen dugu, oso azkar delako. Baina gero, kudeatu behar denean, operazioak egin behar dienean, informazio elektronikora pasatu behar da. Eta pulso optiko, pulso elektroniko bat bihurtzen da, operazioa egiten da, eta egiten denean berriz bidaltzen da optiko. Informazio horren trasbasea optikatik elektronikara oso mantsoa eta motela da. Eta horrek oztopatzen du komunikazioaren askartasuna. Haitu dezue, prozesatzailearen askartasuna, ez dakitze. Horrek esan nahi duzu, hori, Amerikara posible zu bidaltzea zure interneteko informazioa, baina zure ordenagailu eta beste ordenagailuen artean azkenean elektronikoki prozesatzen da informazioa. Bakarrik optikoki bidaltzen da bidaltzeko. Bidaltzeko tresna bezala. Orduan, nanooptikan posible dugu guain argi hau lokalizatzea eta nanoeskala mikroprozesatzaile horretan informazioa tratatzea baita optikoki, elektronikara pasatu gabe. Analogoa hauxe izango zen. Imaginatu tren bidai baten jendia hemengo, treneko jendia fotoiak, argia dela, oso askar juten dela. Baina informazioa tren batetik bestera pasatzeko andenetik pasatu behar degula. Eta andenak oztopatzen gaitu askartasuna, ez? Hori da fotoiak eta elektroiak. Asmatuko bagenu, berriz, a ber. Berriz. Orduan berriz kontutan izan, informazioa bidaltzeko tren batetik bestera, fotoien arteko, elektroiek behar dugu, andena. Posible izango bagenu, informazioa pasatzea zuzenian eta horretarako nanofotonika, nanaskalan behar da, horrelako zerbait lortuko genuke, ikusiko duzue. Trenen arteko, fotoien arteko informazioa, andenen bitartez egin beharrean, nolabait zuzenian egin. Hau izango zen informazio kuantikoan bezala, fotoiekin, optikakin, hau izango zian nanotxipak elektroien bidez egitea, argiarekin egitea prozesatzaile eta prozeso guztiek, eta gure treneko analogian, hau izango zen nolabait, ikusiko zuen, nahiko efektista da, nolabait pasajeruak pasatzea tren batetik bestera teletransportazio bezalak. Andenetikan pasatu gabe, pasatzen da trena eta pasatzen da, hori izango zen optikoa. Horri esaten dugu holoptiko, erabat optiko. Mikrochip todo optiko, erabat optikoa. Ez duzu bihar elektronika, ez du moteltzen. Eta horrekatik, pixka bat errepasu mandiot,
pixkama nanofotonikari, ez? Argia sakabanatzen dela, nanoteknologiari esker lortu dugu harrapatzea, eta harrapatze horrekin zabaldu ditugu izugarrizko aplikazioak, ez? Nanoskopian, espektroskopian, molekula bakarra oso kantitate gutxikoa, medikuntza, metamaterialak, material berriak, ezaugarri berriak, invisibilitatea, errefrakzio negatiboak, medikuntzan esan dut, baita, minbitzen gaurkako terapian, informazio teknologian, ikusten duzuen nanooptikak izugarrizko mundu teknologikoa zabaltzen digu, ez? Eta, bueno, pixkat ide horiek hartu da dituzue, postuko nintzake eta mila esker.